Erdizkatailu. Eskuin. Zate. Erdizkatailu. Eskuin. Zate. Erdizkatailu. Eskuin. Pika. Erdizka. Pika erdizka. Pika erdizka. Pika erdizka. Zate. Erdizka. Dobra. Eskuin ezker. Erdizkatailu. Zate. Erdizka. Dobra. Eskuin ezker. Erdizkatailu. Zate tailu. Zate tailu. Zate tailu. Zate tailu. Erdizkana beta. Ezker eskuin. Ezker tailu. Erdizka. Ezker eskuin. Ezker eskuin tailu. Erdizka. Eskuin. Seina. Ebach eta ebach. Seina. Ebach eta ebach. Zate. Pika. Erdizka. Pika. Seina. Ebach eta ebach. Seina. Ebach eta ebach. Dobra. Pika. Erdizka. Pika. Seina. Ebach eta ebach. Seina. Ebach eta ebach. Zate eta hiru. Erdizka eta hiru. Eskuin. Zate eta hiru. Erdizka eta hiru. Eskuin. Ezker. Eskuin. Ezker eta hiru. Eskuin. Erdizka eta hiru. Eskuin.